Kaixo, guazen 10. gaiko kausa eta ondorioekin. Eta hemen aztertu behar duguna, frankismo berantiarraren krisia da. Guazen ba! Lehenik, frankismoa zer den, definitu beharko dugu. Frankismoa diktadura bat izan zen, 39 eta 75 urteen artean eman zena, eta ikusiko dugun bezala, 60. hamarkadaren amaieran krisian sartuko zena. Zergatik sartuko zen krisian? Arrazoi ekonomiko, sozial eta politikoen ondorioz. Guazen lehenik eta behin ekonomikoekin. Bai? 60. hamarkadan esaten da Espainiako mirari ekonomikoa ematen dela, ez? Hazkunde izugarria izan zuelako. Hazkunde hau egon zen oinarrituta batez ere alde batetik industrian eta baita ere hemen ikusten dugun turismoan, bai? Baina 73ko petroleoaren krisiarekin, hazkunde hori erabat gelditu egingo zen eta inflazioa, langabezia eta sorpetzea areagotuko zuen. Gainera ikusten dugu hemen, nola esportazioak eta importazioak aztertzen baditugu, erabat menpekotasun izugarria zeukala atzerriko kapitalei eta baita turismoari ere. Bueltatuko gara, beste alde batetik, ikusi behar dugu krisi soziala, bai? Orduan, hemen hitz egin behar dugu nola, gizartea gutxinaka, hezkuntza hobea jasotzen, goi mailakoa, gizarte kritikoagoa bilakatu zela, ez hain otzana, eta ikasle protestek eta baita langileenek ere, gora egin zutela nabarmen. Ezin dugu ahaztu ere, mugimendu autonomistek eta independentistek nabarmen egin zutela gora, batez ere Katalunian eta Euskal Herrian ere. Eta, azkenik, aipatu behar dugu nola ere, mugimendu feminista eta emakumeen aldeko mugimenduak ere indarra hartu zuela, zapalkuntza sistematiko horri aurre egiteko. Bueltatuko gara eta aztertuko dugu hirugarrena, izango dela politikoa. Politikoan ikusi behar dugu nola frankismoa zatitzen hasi zen aperturisten eta inmobilisten artean. Aperturistak izango ziren frankistak zirenak, baina erreforma txiki batzuk egiteko prest zeudenak. Eta inmobilistak izango ziren frankista horiek zeintzuk ez zuten inongo aldaketarik egin nahi. Eta honek, ekarri zuen alde batetik barne zatiketa bat esan dizudan bezala, baina ezin dugu ahaztu ere, oposizioa indarra hartzen joan zela. Hemen aipartu behar dugu Partido Komunista, baita ere PSOE, eta baita ere, etak ere indarra hartu zuen. Aipatu behar dugu Carrero Blancoren erailketa, adibidez, 1973 urtean. Guazen ondorioekin. Ondorioak azaldu behar baditugu ere, berriz ere esango genuke zer den frankismoa, eta nola, krisiak, nola sartuko den krisian 60. hamarkadaren amaieran, eta honek aldaketa politiko, sozial eta ekonomiko sakonak ekarriko zituela. Alde batetik, diktaduraren amaierak berak, ez? Hemen ikusten dugu, Arias Navarro, Espainiarrei jakinarazten nola Franco hil egin zela, ez? Francoren heriotzak krisian zegoen estatu baten zatiketa are gehiago handitu zuen, eta alde batetik, lehen esan dizuedan, barne zatiketa hori, eta baita ere oposizioaren presioak eta barne tentsioek ekarriko zituzten aldaketak. Hemen ikusten dugu, aipatu berri dizuedan, nola, herriak eskatzen zituen aldaketak, ez? Eta gero, beste alde batetik, trantsizioan Adolfo Suárezek eramango zuen aurrera erreforma politikoaren aldeko legea, bai? Eta honek amaituko zuen frankismoarekin eta diktadurarekin eta demokraziarako bidea irekiko zuen. Hori bai, ezin dugu ahaztu, nola, hau farsa hutsa izan zen, zergatik frankismoko agente guztiak bapatean egun batetik bestera demokrata bihurtu zirelako bihurtu. Eta sistemaren barruan sartu zirelako inongo erantzukizunik gabe. Beranduago, 1978. urtean, konstituzio bat ezarriko zen, eta honek demokrazia sendotuko zuen, eta gutxinaka gizarte zibila ere indartzen joan zen. Herritarrek parte hartzeko guneak berreskuratu zituzten, eta esan dizudan bezala, mugimendu sozial, sindikal eta politikoek protagonismo handia hartuko zuten. Ere, ezin dugu ahaztu, nola Euskal Herrian eta Katalunian autonomia estatutuak berrezarri egin ziren. Hemen ikusten dugu Gernikako
estatutua nola onartu egin zen 1939ko urriaren 25. Eta amaituko dugu eraldaketa ekonomikoekin. 70. hamarkadaren hasieran mundu kapitalista krisian sartu zen 73ko petroleoaren krisiarekin. Eta honek, aldaketak egin beharra ekarri zion Espainiako gobernuari. Hemen argazkian badaukagu adibidez Moncloako ituna, bai? Ekonomia egonkortzen saiatzeko eta inflazioari aurre egiteko gobernuak adostu zituen hitzarmenak izan ziren. Eta nazioarteko integrazioarekin amaituko dugu. Nola, Espainia NATOn sartuko zen, 82an, oker ez banago, eta baita Europako erkidego ekonomikoan 1986 urtean. Hau da, gaur egungo Europar Batasunean.